Jatetxian. Ze gauza eskaintzen dituk? Zerren bila jutea jendia gauza gehiena? Bueno. Adibidez, asiatikoa gehiago topatuko deu, bertako janari gehiago topatuko deu. Erdi. Normalien aste barruko menuen normaltxo baizetzen da, baina gero daztatze menue ikien dugu egunero da aste buruetan, da hori bai. Ja, gizia baizetzen da, bueno, bertako produktuek, baina hango geuzek azeta, ba, vale. Jotzak, bueno, txe hamen jatetxin vale. Nio zen dumplingek muduen, vale. Dimsum, honek, beha gero dela bitetez bustena, txarri eskuek, bertoko produktu asko, vale. Ez da? Baina adibidez egiten du, gioza batzu txistorraz beteta. Ez, gioza kez, baina dimsumek, bustanek azekin duguz, horre vale. Platerrak vale. Nia zaro bat amarrute, hori kendu bezin joten kartatik, ze jentie kegeu ikien da. Horren bila gutea, ez da? Bai, batenek kendu nahuen daztatzen menuen, urtien lau biderre ikien dugu, ez da? Ba, uden, neguen, udazken nien, eta oine udaberri zen, da baten kendu inauen, da jenti kejeta, ez ekez. Ose, vale, hori beti goten. Beti, hombre, eta jendia jakiteko, dinsun hori, zer deko hori zehazki? Dinsun de dumpling bat. Dumpling, berdin lagaiguk. Bai, ez da jotan muduen hau idik edoa, vale. Sakutxo baten esartzen da oblea, bustena barruen sartun, baya, bustena egozik egero lau ordu, vale. Berane zukuatara, barru bete, da gero egin di, ba, holako vaporera negozi, iru lau minutu. Eta maira. Bai, ipintzen dugu beran saltzatxu azganetik, eta gero ba, zelan boniatozko holan puretsu bategaz. Da. Vale, eta hori adibidez, masa hoiek, danak bertan iten dituzue, irinak, masak... Masak horrek erosi egin dugu, normalien. Vale, vale. Konkurso eta joaten azen nien, nik iketez, arduen. Vale. Iketez beha koloriek emotetzen, bai, bal, vale. Remolatxi egaz, edo asan vale. Egaz, da guztetik... Ikutu emateko, ez da? Bai. Baina, oztantziene, jo, aztiene iguale irureun edo laureun egin bierda diez, azte manaz masak egin... Giston freskantza, eta? Igual beste zugaldan... Nahikoa hemen, sartzeko hau guztia? Bai, vale, perfecto. Oso ondo, nire kontu. Bikain, eta adibidez, ze eskaintzen dek, noiz esan dek bai menu batzuk egiten ditukela eta bar... Daztatzen menu gukien duguz, da urtien lau bider aldatzen duguz. Urtien lau bider, lau sasoitan, ez da bai, pentsatzen dek, eta... Udazkena, udabarrize, udi eta daneguen. Eta aztelena, bueno, segun diten jaieguna. Guke jaiegunik ez da. Ez da kasu jaiegunik. Ez da. Aztelenetik igandea. Bai. Beti menu berdina topatuko du, degustazio menua. Degustazio menue burua... eta eguneko menue badau. Eguneko menua. Azteko menue. Bai, aztien aldatzen dugu eta... Pentsaten eguneko menua, azteko menua hori aztelenetik ostiralea izango. Aztelenetik ostiralea, bai. Eta que ostiral gaua, larun bat eta igandia... Horrek ja, daztatzen menue, baina daztatzen menue egunero be aldatzen. Da. Igande gaua ere bai irikitzen de? Ez, igande gaua, aztelen gaua. Kasi da, berdina, la hori alo. Eta martitzen gaua hori horrek itxiken dugu. Vale, ondo. Eta adibidez, jendia ze jutea gehiago, menua jatea, zenbat platerekin osatuta dago menua? Menue dekoz, bost plater edo zazpil plater. Vale, osa, bi menu gota azkazu. Bai, eta bueno, jendia gehiago... Laburre edo luzie, zuke, vale, gero vale. Jendia torni, ma daurek esaten dago, haberse segura benjan. Vale. Aste barruen igual gizau, jendia torna azteko menua jaten, da azte buruen, ba... Bueno, aste barruen behe torna jendi, igual dazatzen menua jaten, baina gizau igual uden edo opor sasoien, ez da? Vale. Baya... Eta galdetu bernianaek, karta ere bai badakazu, karta jatea jutea jendia, o normalian ja behin horra guntazuka proposatzen dezu hobeto. Kartarik ez dau. Ez dau karta egin. Egi bakarrik menuek aze funtzionetan. Ze ona, bai. Ze ona. Hori ona, beti gainea gauza fresko ukitzeko momentuko eta gainea ik behin bat ez atitxan zukaldaleiten. Ni guztat ez zait, norbait etortzen da nian nire etxea, nik gaur goizian indeten lan guztia daztatzia. Bai. Ze askotan igual goizian iten dezu, ba ez dakit. O dumpling batzuk, o gero iten dezu bertako gixau bat, gero iten dezu zerbait. Eta gero etortzen da, eta eskatizu arraia vuelta plantxatzen zertu. Ni zertako inde goi guztia lana, gi hauek bi gauza jatea etortzeko, ez da? Ba, azken nien, daztatzen menuekaz hori da, temporadako geuzek erabiltzen dugu, ba, oine esate baterako, bantxoak, edo berdelaeku ipinke, vale. Da, uderarte, gero uden ba... Bai, atuna, o egala horra, o... Hori da, produktu fresko erabilit, da temporadaka.